bai? Bueno, a ver, gaztiak, arratsaldeon. Zer mozaute? Txela, galdera. Zer xantaia galdera egin esetzazte? Jaitxe eskurik, mesedez, jaitxe zazte eskurik. Bueno, gaztiak, badugu gaur, eguna aietu zaigu, eta badugu aukera, pixkat gelan induguna urtian ziar, pixkat, ean kosteko, Ez dugu ezer ezberdin egingo, baizik eta gelan ensaiatu jugun koplak, gelan indugun koplak kantatuko jugu, eta gero zatitik erritziko dugu jolasteko improvisazioan zatirako, bai? Orduan, goatzen baldin bazute, aurrekoan nola komentatu nizuen, improvisazioa urtian ziar probatu dugula zer den, nola den soka baten gainik ibiltzia bezala xe, batzutan ero egiten eta bestetan pasa egiten bai? Orduan, nahi nukena da, gaur giro bat sortzia, hemen kantaria idena, eta improvisatzen nahi dena, eta saiatzen nahi dena, babesteko. Gaizkatetzen bada, txalo joko dugu, ondotetzen bada, txalo joko dugu, eta hemen dihondua dena kontentu hasi. Ados, baztea. Hore, argi gelditu da ez? Golpi horrekin ez? Bale. Eta zesan behar bizuen gehiago? Bueno, hasiko ba, agela, lehenbizi, B eta C, bale, ingo du. Ordu, adi, adi mesedez. Adi. Aitu baten bat, ja bildurtu dela improvisazioan zatirakota. Aitu pixka, ingo dugu. Ateko da agela, kantatuko dugu intugun koplak, eta geho, nire proposamena da, nik emango izkizuet papera, goatzen zuten hola jarri genuen maila bat errexu eta beste maila bat zaixio. Ordu, zuek eskatuko nazuten, nahi zuten errexu o zailo. Nik animatzen zaituzten ikustea kopla, ikusi, saiatu egiten binaka, eta ez zaizula atetzen? Bueno, ez dezer pasatzen. Ez zute kantatu berrik. Eta ateatzen bat zaizula, bat torri eta kantatu. Ados? Sortu behar duguna da, laneko giro bat. Hoi bai dela importantea. Ados? Hemen badazte galdera batzu, izango dira, bizakian evoluzioen dozen galderik importanten, a ber. Hoi erzer. Bakarkain. Dula minutu bat erantzun izutenin bai? Oain esperatzen beste erantzun bat, igual? Bai. Beste bat. Txisto? Mezi bazute. Azkeneko galdera. Bai, dezaket minionik uste batekin nahiko izan dut. Bueno, gazteak, nahi nukena da eskuak berotzen hastia txalo bat juaz, bosgarren A gela guztatu. Otorri da duzien. Hori, gazteak, haitu mesedez, Gelan aipatu izan dugu ze importantea den konzentratu behotia, borratzen zauten isilik behotia, bakoitza errepasatzen, kantatu behar duen hori. Ados? Orduan, poliki, kontua da, behaien gaia, landuko duten gaia, tokatu zitzaien gaia, zaku hartatik atez zuten gaia zen, zer eramango zenuke irla galdu batea. Hoxe zen gaia. Orduan, talde bakoitza kontatuko dugu, ze eramango duten irla galdu horta. Ados? Ados? Batxalo beroa, behin. Zer eramango nuke nik irla galdura, baso bat botila edateko ura. Tenpere eramango dut eta pintorea, eta esango diot margotu zugea. Ikusi zute ze ondo induten gauza bat, gauza asko intuzte ongi, nio, ze ongi induten mikrofonua ila Espainiagin ikuitzean urbildu dira, beste ez baita koskorrek egitzen. Orduan, urbildu erko zuten, nio, ila ikuitzean, bale? Denak, Motxila eta kanpina eraman irlara,
Nik eramango nuke lagun bat islara, egun aizuz egiten ibiliko gara. Bale bat eramango nuke nik islara, ez nuke eramango etxeko lanpara. Arropatxo txiki bat eramango nunik, irla galdu hartara ez baitut besterik. Lotarako zakua eramango nunik, natza ematen dita ibiltza lurretik. Nik eramango nuke metxero eharra, edo beste dabei bat dela oso zara. Nik eramango nuke hegazkin polit bat, eta 14 zerra nire anaientzat. Eta hori, Pascal ondo nindugula, kopla saia. Dena jan, bestik ez dakegu buruen, Bueno, gaztiak, koplak itiko zuen bikotia egintzaudete? Onduan zaudete? Bale, ados, onduan zaudete? Bale, orduan pasako naz, banaka eta eskatuko nazute. Raxexio, gozaitxio nazute. Ados? Gelan askotan egiten dugu errondaka. Hemen ingo dugu bururatu ala atera daitezela kantatzea. Ados? Zer? Estan? Arrapasatu zuten? Mobila eramango genuke bertara, bateria galtzeko nidaukatik ara. Etxekoaren argazki batera matea, aiteratzen da nire amona maitea.
egia ere beharrezkoa da, edo bestela ere arropa bada. Egutegia ere da beharrezkoa, ta ikastolan ere da egunerokoa. Eramango genuke irlara maskota, jostailua hartuta egin nuen bota. Etxera sartu nahi dut, ta ez du nahi giltza. Etxera sartu nahian, bilaka gabiltza. Niri asko gustatzen, zain nire arkatza, eta batzuetan ere nire daukatza latza. Nik eramango nuke Kriston janaria, eta hori egitean erakati zerdia. Nire etxean daukat Kriston irratia, irlara eramateko dauz egokia. Niri asko gustatzen zain nire tableta,
Familiari ez diot jartzen inolako arreta. Nire aitonak badauka etxean bastoia, ta ez zaio gustatzen jatea pozoia. Gure eramango dugu arropa ugari, horrela ez digute isultatzen guri. Irlara eramango nuke ni makila, zuaitzetik kentzeko koko pila. Bueno, zer ditu zaizte? Ona, dira, Bueno, zuek etzazte okerro, Txalo ero bat behintzako, bosgarren ahentzat, lan motori entzuten. Osan dirazio. Bosgarren bat, beku bat atoz, inora ditu gabe, etorri. Leheneko goza, ingo dugu, kopla kantatu dugu, prestatu duguna. Eta gero, improvisazio zatiai buruz hitz egin dugu. Ados? Ados? Guazen konzentratzea, Lehenbiziko taldean, etorri deia. Barkatu. Ez dut aurkeztuta, zerrei buruz inbertzuten, hau desastreak. Kutsuzute, ze tristura aurpegia galdetu zaien? Hau dena montaje bat zen genuna, hau dena itxura zen ahaztu bat zen bezala, ez zait ahaztu, bagiztu zergatik? Behaien gainerako emozioak. Kutsuzute ze tristura aurpegia gehondin, nahi tegin dute, hau dena montaje bat zen. Orduan, emozioei buruz kantatuko izkibute, guaingo koplak eta geho kuke bai. Ados? Txalo bero bat behintzako. Horretara joan, tarakan beldurra, aitak behartu bairik, moztera egurra. Nire tipozik nago, hemen ta etxian, lagunekin gelditzen, naiz beti kalian. Grazia ematen dit, nehaitan txistia, kontatu baitzizkidan, motzen historiak. Triste egoten gara, beti ikastolan, baina gaur ostirala, ta gaur
joan eta jantzazpi kruasan. Bat, eta hiru. Bani gaur aurkitu dut, txakur bat kalian, oso pozik jarri naiz, etxera emakian. Gu oso urduri gaude, zez ditugu lanak, bronka eharra botar, diguta eta amak. Oso triste jarri naiz, gaurko egunian, ikusi dutenian, amona lurrian. Gaur goizian anaia, jodinei adarra, haserretu naiz eta betzapak bazarra. Bat, eta hiru. Ikusi nuenian, laguna lurrean, normala den bezala, paradorri ziran. Ibiltzen jarraitu nun, tani eroiten, laguna torri zen ta, barrezka hasi zen. No, gaztiak, ina, haitu, lehenbiziko bosgarren ako gelako, lehenbiziko gelako, asko eta asko etorri den, improvisazio zatile egin berpa nahi eta nahi zander mesedez. Eta geho, hoxe, kejatzen nahi ziren, biruko plakantatu juzte. Ordu, nik animatzen zaituzte, badakigu ze bikoteetan gan, nik animatzen zaituzte. Hartzea papera, ikusi, buruetzen bat zaizue, kantatu, eta ez bat zaizue buruetzen, ez kantatu. Ados? Orduan, askotan beldurtzen gata, lehenbizikotik itxikien gata, esan, nik ez. Bueno, ikusi, papera, irakurri, haber buratzen zaigu, eta buratzen bat zaigu, kantatu eta bestela, ez kantatu. Ados? Bale. Orduan, hoxe? Sentipen hoberena ez du
handi batzuk etorri ta jo digu guri. Txinde bat entzun eta sartzen zait birria, normalaren bezala gazora baria. Txakurra erosizu, ta zoriontsu, Kristoren suertea, zeu bai daukazu. Nire aizpandiakin, nago ni haserre, lehengoan zartaiakin, egin zian erre. Lagunak babestean, sentitzen dut poza, amona hilda eta akabo bihotza. Gelan haserretzean, pasatzen da gaizki, nire lagunak hori oso ongi badaki. Beldurra ematen dit, lagun bat galtzea, futbol taldean sartu, ta bez sartzea. Lagunekin goizean, inaiz haserretu, etxera joan eta egin dut ulertu.
batzutan egoten, naiz oso haserre, zarta jakin jonote, tainaz ere. Gaur goizean jeikita, etorri zait poza, gelan sartu eta jada neukan lotxa. Haserre sentitzean ingurukoekin, txakurren bila joaten nahi ni beraiekin. Gaur goizian emakin eki dudurronka, zeren nire lagunak indute borroka. Nei asko gustatzen zait, okan jolastea, gehien kostatzen duna, joango astea. Irrifarrez bagaude, zen sentipen ona, gaur goizian arizun, haizea sakona. Nei asko gustatzen zait, lagunak postea, baina gaur gertatu da, gauza oso tristea. Ni batzutan egoten, naiz oso haserre, ta zaitariarekin iten naute erre. Ni gaur ikastolara sartu naiz poz-pozez, baina ni atera naiz berriz kriston lotxez. Bai. Bueno, hauxe, izan da bosgarren beko ilana. Ze emozio utzi dizute? Ona, txalo joan egitzago, motor egin dutelako lana. Bueno, bat emagelitzean da, gela emagelitzean da. Bai, utzi bazterretik pixkat. Hola, bisontik.
zazpia. Bosgarren zeikoeke antzeko lan bat ingo digute, oain, guazen kontzentratzea, inber dugun hortan, Bosgarren zeikoeke ingo digute zati bat, prestatutako koplekin, eta beste zati bat, improvisatutako zatilekin. Beraiek aukeratu duten gaia, edo zakutik atera zuten gaia, zen bizilagun xelebreak. Beraiek kontatuko digute ze bizilagun xelebreak juzten, eta bakoitzak ze xelebrekeri ikin. Ados? Txalo bat, behintzen. Lavadoran dutxatzen dira normalean, ta biluzik ibili plazako kalean. Hortzak garbitzen ditu belarri zulotik, bukatzen duenean botzen du leihotik. Bat, bi, ta hiru. Gauean esnatuta, ta goizean lotan, horixe gertatzen da, okoa etxe hortan. Komunian bazkaltzen, dut nik egunero, eta esaten didaten, nagoela ero. Bai, bi, ta hiru. Esnatzeko bestiei bota die ura, eta nire lagunak beraien modura. Gure bizilagunak negun saltza motzak, eta ukitzen duten egunero hotzak. Autobusa zuzenean. Lehen da nola aparkatzeko, joan jaduk autobusa zuzenean. Goiko bizilagunak, xelebreak bero, jogurra irekitzeko, jotzen dio tiro. Goizean goizkotxea, ongi berrikatu, eta arratsaldean erkituneatu. Bat, bi, ta hiru. Teatuan dantzatzen dute guardio, eta nire amonak dantzatzen du astiro. Amatzeko ametik hidrogela jaten, dantzatzen ari dira bazkaria egiten. Bat, bi, ta hiru. Kotxean lo egiten dute egunero, eta arratsaldean badoaz berriro. Goizean lokartu da, ta gauean esna, eta hau ez da oso jarrera zuzena. Behaintzako ere izango dugu lan berdina, bai? Hor, aukeratuko dute kopra erraxaxio o zaixio. Goatu ez dela lehiaketa bat. Bakoitzak aldu noen eike, bale? Hor da.
Bakarrik dira dena zentziko. Kargari egin zuen zen, nire hau dut. Ja, also wahrscheinlich. Ja, war in der Türkei, ich war sehr pazienziell. Aber wollte ich nicht, und die guten Historien. Ich habe das nicht mehr vergessen. Oder man muss ja auch so, si ne può insegnare senza mai male, se non sei dentro, dentro non hai adesso. Tu sei lì. Adesso vedi, io figlio non più. Ora che quando mi aiuta, stavo facendo bustina. Stavo che si usa a Ureñama, con un appartamento a fare, da un posto vacío, con le ortiche, le regala, usa. Così ti piace. Andai a fare caccia nel cielo di Ureñama. Bat, bi, ja. Beti gaude jantzita, pailazoak eran, eta nire ametsak pailazoak egan. Bat, bi, eta hiru, laro bitxiki biltzen, diren ezunero, eta arratsaldean janzten dira gero. Bat, bi, eta hiru, egun guztia pasa, ohi dute haserre, eta lagunekin bai, egin dute farre. Donutxekin bakarri, elikatzen dira, korrikaioan urri dira. Nik egunero ikus den dut telebista, amak esaten baitit, okertzen da bista. Kriston ilusioekin ari naiz bertsotan, zeolako kasilloik ez dago askotan. Oihuka hasten dira,
hautsoen antzera, eta beraien ama juten da kalera. Zortzi zartarirekin ari dira tenisen. Zortzi zartarirekin ari dira tenisen. Ta gero joaten dira etxeko kotxian. Bat, bi, eta hiru. Nire bizilagunan etxian katua, eta ni naiz oso mutua. Goiko bizilagunak bota barazkiak, eta gu berriz hartu ditugu guztiak. Beko bizilagunak afaltzen tortilla, eta bekoak berriz arrautzaren bila. Gure bizilagunak teiatuan dantza, eta gero amonak hasi da balantzan. Bat, bi, eta hiru. Nere bizilagunak dauzka bi elefante, eta beti jazten ditu oso elegante.
Bueno, bat ema gelditzen da. Kantatzeko. Bueno, txalo bero bat, bosgarren frekventzia. Bueno, lehenik da behin esan behar dizuet, eleante intzutela duna, Eleante. Aurreiko izpen biziak bete jozuten. Dotorea. Oain, txiska baten zorretan aditunaz, da ez dakit baduten baten bat kontatu ez dutena. Errepaso bat digo. Bat kontatuko, eta idea akortzen zen baten bat. Errepaso bat digo. Kontatuan izan tximinuan, Ta tortilla patatara? Estalian ere bai. Munda berreita marrera sekundare bai. Ustot dena bugatu nazkila, Berri bat, txumatu. Guztoman ez da pentsatzen, a ber. Azeitunara kontatu nizten? Bueno, bi lengusuk lapurtza jontzino egin nizuen kontatu? Oia hitu nahi hau zuten? Ikerri txarra da. Bueno, bale, isiltasuna. Ali, ja kendu du, grabatzeko, Hau kentzak, derrepentin, Hau. Bueno, hau dia bi lengusu lapurtzea jundinak landa ere mugatea, hola, baratzak eta zuaitzak eta sustento bila, eta bakoitza etorri da bere furgoneta kargatuakin, zerbait lapurtuakin, eta bakoitza zerbait ezberdinekin. Eta orduan, nio jota furgoneta kargatu dute, bakoitza begira, terrira heldu dira, eta urlako bati udaltzen alditzen dio. Altu! Lehenbizi alditzen dut, eta gero bigarrena. Eta esaten dio lehenbizi duen, notizatoz, ni paseo bat ematetik. Bai, eta zeitu zen paseo bat, paseo bat, aizen bizkat hartzeko, eta zer gara zu furgonetan? Furgonetan badut, zeituna batzu garrapatu dut, kasualidadez? Zeituna batzu. Furgoneta bat betetzeko baina azeituna aurkitu batzu, bai, kasualidadez? Zugetzen dira lapurtuko bat. Ez? Zuge lapurtu dituzu, eta gaina txulo jartzen da izan. Eta guain eskarmentu emateko, banaka, ipurdu esatu dituzu itenak. Eta udaltzen ja pentsatuz ikera gara jaintzula, jota beldurtuko zela bestia, horrazten da bestia parrez. Oso na, oso graziosu bat, ez zena zen teintu. Dena, banaka sartu dituzula. Bai, oso ondo baina, oso graziosu bat. Ez minio, ez da izartik izan parreko zego, ez da grazi egiten, Tu bada izen mina hartuko, kristona, hartuko mina, minio, grazi egiten, Eta esatu, nio zertik izan parrez, zertik bitu, atzeko furgonetakoan nire lengusua, eta nik azeituna lapurtu dituten bezala, beha meloia lapurtu ditulako. Baina, hobe ez ulertzea, Bueno, gaztia, ongi pasa, hala, horren arte, adio. ¿Está ahí? Oye, ¿no voy a ver esto?